maiatzan batak inoiz baino, edo azkenek urtetan baino garrantzia handiago hartzen du, ez? Urtez urte, gobernu desberdinak hartu dituzten erreformen eta erabakin ondorioz, gero eta egoera okerragotara egia iristen, aberatsak gero eta aberatsago dira, langileen kultura, ikusi besteik ez dago, zenbat etxean ez, zenbat RGIa kobratzen ari den, prestazioak kobratzen ari den, zenbat familia dauzkan, vulnerabilidade sozialen dauzkan, biztanleria gero eta handiagoa daukau, eta egoera larri baten aurren aurkitzean, horretik ikusten dugu, maiatzan batak, inoiz baino garrantzia handiagoa daukala, ez? Hartu dian erreformak, estatu mailatik eta Euskal Autonomia Erkidegonde batzen ez dira gelitu gure agintarik, ez da? Aurkeztu dituzten aurrekontuk onartu gabe daude, eta ez dakigu onartuko dian, inoiz izan dian aurrekontu antisozialenak izan dira, negoziazio kolektiboei dagokionez ere, PNV-ekin duna izan da, erreforma dekreto bidez onartu funtzionarioen lan baldintzak, hau patronalak gustu hartuko duten eredua da, erabat unilaterala, negoziazio oinarritzen dut, negoziazio kolektibo eredua bultzatzen dute, eta argi eta garbi ikusten dugu, autonomia erkidegonde, Madriletik datozen erreforma jarraipena egiten dutela, eta horren ondorioz, den esan duguna. Biztanleria gero eta egoera okerragon, langilek lana daukatenak gero eta egoera okerragon baita ere, lan baldintza okerragotan, eta eskualdeko datu guzti besteak izan duz. Langabezia azkeneko 4 urtetan doblatu inda, 15,97ko langabezi tasa baten gaude, eta aurreikuspen arabera gero eta okerrago. Egoera honen aurren duk erabaki duguna izan da alternatiba aurkeztu beharra daukagula, eta alternatibak eskualetarik anabituko dira. Horretikan, burrukan gaude, eta burruka areagotuko ditugu eta eskoletan zerratuko dira. Aurtengo lema gurea da borrokatu, matxinatu eta irauli Euskal Herria. Aldarrikatzen duguna, binda berrez aipatu izan duguna, baina benetan garrantzizkoa da burujabetza politiko eta ekonomikoa, hemen bertan erabakitzea, bertan zelan harreman mota nahi diteun, ze Euskal Herri mota nahi duen, bertan erabakitzea, eta aberastasun bandaketan oinarrituko da lan harreman eta babes sozialetako Euskal Esparruan darrikatzen dut bide horretan, ezta? Maiatzen baten eskoletan eramango dute mobilizazioak, eta Tolosalei dagokionez, gure eskualdeek handigo dira, eta Tolosalei dagokionez Erdanineko de mobilizazioa. Erdanin, eguerdiko 12-tan, Gudarien plazatik abituko da mobilizazioa, eta ondoren bazkaria ingo dugu, baina garbi utziz maiatzan bata borroka egun bezala planteatzen dugula, urtero bezala, eta aurten inoiz baino arrazoi gehiago. Hortaz, borrokatu, matxinatu eta irauli Euskal Herrian lemapen, langileria guztia ere egiten dio gure mobilizazioetan parte hartzea. Eta gaurko mobilizazioa beroketa modun eta baita ere langileria ere